Jupiter. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Zuek badakizue, ez baldin badakizue, hau entzuten ari bazarete, ikusten edo, orain pertsona jakintxoagoak izango zarete. Ze ikasiko duzue, hola askotan esaten gute jangoiko bat, bi, hiru, daude asko. Daude jangoikoa, dago Dios, dago Ala, dago, asko. Eta horien artean, baude Greziako jaingoikoak. Zeus, Jupiter, latinoa dela, asko. Oitako bat Jupiter izenekoa, bazegoen jangoikoaren egiten. Hau da, ezerrez. Baina benetan ezerrez, ikusten mundua. Eta orduan, etorri zitzaizkion gizon batzuk. Zateute alako kapela dotorekin, txaketakin, alako urrezko lojuak eta pitxiak. Eta Jupiterren gana joan, eta esan omen zioten. Ara, Jupiter, guk badakigu urreak aberastasuna ekartzen duela. Eta guk aberastasunak nahi ditugu. Ara, hemen ez diat ezertarako balio, zen niden alebalde daukat, eta aberastasunak eraman zuentzat. Eta alaxe, gizon hauek, sombrero dotorekoak eta urrezko pitxiekin eta zeudenak, aberastasunak eraman zituzten. Hori ikusita, beste gizon batzuk diote apaizak edo fraileak ote ziren, Jupiterren gana joan, eta, ara, Jupiter, guk ere aberastasunak nahi ditugu? Horiek banatuak ditut, beste zerbait nahi baduzue? Santzuten aserre, eta guretzat orduan zer gelditzen da, pazientzia? Eta alaxe, apaizek, pazientzia eraman zuten. Eta hori ikusita, gelditzen ziren gainontzeko pertsonak, langileak, langabetuak, baserritarrak, emigranteak, legalak, ilegalak, denak, santzuten, hau ez da posible, asamblea, herri asamblea bat, konbokatu zuten, herri asamblea, badakizue, ezagutzen duzen nola den, batek ezagizer, bestak ezagizer, ni pentsatzen diat, ize pentsatuko, itontutxe, teikare galantan, almutuak, burkideok, elkartu behar dugu, hemen elkartu isiliko nahi pelma utxez. Herri asamblea normal bat. Eta alaxe, azkenean, moldatu zirenean, erabaki zuten, Jupiterren gana, joango zirela, alako bere exigentziekin, eskaerak, sendoak, eta joan ziren bioiru, eta alaxe, Jupiterren gana, eta Jupiter, gu, herri asamblean bilduak, erabaki dugu, eskatzea ez, exigitzea, hori, exigitzea, banaketa honetan parte hartu nahi dugula. Aberastasunak banatuak ditut, Eta guretzat segilitzen da, pazientzia? Ez, pazientzia paisek eta eraman dute. Eta guretzat zer, kakazarra? Eta alaxe, kakazarra eraman zuten. Eta ordutik diote, mundua horrela dagoela banatuta. Sombrero dotora itxustenak, urrezko pitxia, txaketa derrak, horiek aberastasunak dituzte, eta bere denbora mateute, dirua eta kontatzen. Apaizek eta pazientzia dute, eta bere denbora maten dute, orduak eta kontatzen, horregatik kanpandorrean orduro, dan, jotze dute, ez? Eta, hemen naiz, lasei, hemen naiz. Eta gainontzekoek, bakaka kontatu ezin denez, asmatu zituzen istorioak eta ipuinak eta kantak zerbait kontatu ahal izateko. Orain bakarrik, gelizen da jakitea, zuek zein taldean tokatu zaizuen bizitza honetan.